Eta goi mailako euskal kirolariei edo kirolariez profesionalek ez dute laguntza faltarik izan aurrerantzean. Euskal Kirola Fundazioak eraginda abian baita Basque Team egitasmoa. Eusko Jaurlaritzak eta EITBek bultzatutako Euskadi Kirola Fundazioaren egitasmoaren eskutik sortu da Basque Team egitasmoa. Miren Azkarate fundazioko presidenteak honelaxe azaldu du egitasmoaren xedea. Enpresa pribatuek lehiaketako kirolaren finantzaketan parte hartzea babesletzaren bitartez, disiplina olimpikoak naiz ez olimpikoak eta banakako zein taldekako kirolak tarteko direla, baita kirol egokitua ere noski. Goi mailako 59 kirolari horien artean, uda honetan Txinan olimpiar jokoetan parte hartuko duten hainbat izen agertuko dira. Azken olimpiadan, 4 domina eta 10 diploma lortu zituzten Euskaditik joandako 28 kirolariek. Dagoeneko ekimen honek 4 babesle handi lortu ditu, Naturgas Energia, Caixa, Igualatorio Mediko Kirurgiko eta Zespa Ferrovial. Haien ondoren beste enpresa batzuek egitasmoarekin bat egitea espero dute.